Kaixo ekipo, ametxe gaude berriro, bale? Beste jolas batekin. Hoa inguan, erabiliko duguna da, bi trapozar, bai? Zortzi belota, bola, ni paperezkoak ina azkatera hemen. Sota bandu bat zela jartzeko, eta gero hor dazkat, amarre danontzi horrekin piramide bat osatuz. Gauza da, bale, arian jokun behar degula, pelota batekin, eta saiatu behar geha, edarontzi batean saskiratzen. Lehenengo filan, edarontzi da dela, bai, ama, bost puntu baliako ditu. Bigarren filan, irukin da dela, ama punto, irugarreko filan, bidarontzi da dela, agoita bost, eta azkenekoa, bakarra daula, bai, berreta amak puntu baliako ditu. Baina nola zuma hori ere eka? Demo guztien imaginakotuko zuen, lurra txutan daula. Bale? Eta inungo momentu, nezen ez dute, bale, hanke gironekin, lurra ikutu. Beti zapien gainean, jarriko ditugu. Bale? Hemen oain, bola bat hartuko zute, eta eskiatze da gehiute bezala, Gungo geha, barra roxera ino. Bai, baxe. Men, une iritsita, menionia iritsita, segatu behar gana da, bola, bale? Eta duntzi batean sartze. A ber. Bila, borreita marrekoa, no sondo. Bai, guain, emendikan, hasierako posizioa jungo naiz. Bi hankak, zapi baten gainean jarrita. Tekutena da, pixkanaka, aurreraka jun. Bai, denba guzti, oinak, Bai, zapi gainean eukita. Hola xe. Bai. Hale, baina xirako posizioa egitxita, berri jo, bigarren burlatuko dut, eta area kagoaz. Ie xin horrek. Bi oinak, zapi baten gainean jarri, Venga, oso ondo. Pixkanak agaz. Venga, bakoitza. Venga, hirugarren kona. Bostekoan. Vale, venga, laugaren bola. Amarrekoan. Uste tiruita bost puntu nikuala ja, eh? A berra. Eta beste lau bola gatzi zaizkit. Venga, hanka bakoitza. Zapo baten gainean, eta berriro. Ia, ia. Venga, seguidoren bola. Oita bostekoan. Hola, xe. Venga, zazti garna. Ia, ia. Venga, bianka, trapo batek handien jarrita. Venga, tazkeneko pelotan bila jungo naiz. Hora xe, behin azkenekoa. Berreiro berreta marekoan. Hora xe. Listo, a berra, guazen hamen kontatzea zema puntu lortu ditu den. Berreita barrekoan, bi, egun punto. Goita bostekoan, bakarra, egun da goita bost. Egun da goita magos, eta egun da berrogei. Hau zendo, hau zendo, superatzea nuen. Mugitu etxiran.